lauko ikaslea gara, eta Amerika gaiaren ikuskizuna eskainiko dizuegu. Hasteko Mississippi abestia eta dantza aurkeztuko dizuegu. Hasi dadila ikuskizuna. Mackenzie Everson, ipar Amerikako ibai luzeak ditugu. Mendietan makile, rosa esaparatzez Colorado. Mississippikon, Mackenzie Everson, ipar Amerikako ibai luzeak ditugu. Mackenzie Everson, ipar Amerikako ibai luzeak ditugu. Mendietan makile, rosa esaparatzez Colorado. Mississippikon, Mackenzie Everson, ipar Amerikako ibai luzeak ditugu. Orain aipatu ditudan tribu batzuk aurkeztuko dizkigut, Lautarandietako indiarrekin hasi. Jarraian, Lautarandietako indiarrei inguruko azalpen bat egingo digute. Amerindiarrak Amerikako lehen biztanleak izan ziren. Nahi alde zute Lautarandietako indiarrei buruz gehiago jakin? Arkeologoek diotenez, Lautarandietako indiarren armazoak duela 40.000 urte Asiatik etorri omen ziren. Tribuen arteko borrokak zeharritzaten ziren. Hogeita hamar nazioetako indiarrak bizi omen ziren. Tribu haietako batzuk Dakota, Txigenak eta Komantxak nomadak ziren, hau da, ez zuten bizileku finkoa. Datxak, mandakak, bizileku finkoa zuten sendentzariak ziren alegia, uztak lantzen zituzten. Ulertu dakuzu, Eta galderarik,
Basamortuko biztanleei buruzko azalpen bat egingo digute talde bat. Basamortuko biztanleak Ipar Amerikako mendebaldean bizi ziren. Lurrak lehorrak eta malkartsuak ziren eta mendilerro gorriskak eta ibai arro sakonak eta estuak zeuden. Han, bi tribu bizi ziren, zuinak eta opiak ziren. Gizonezkoak nekazariak eta izpadiak ziren. Emakumezkoak berriz bitxiak eta tarreak egiten zituzten. Zuinak eta opiak tripietan bizi ziren eta nomadak ziren. 13. eta 14. mendean apatxeak eta navajoak ipar-mendebaldetik Hego Amerikako mendebaldera etorri ziren bizitzera. Hasieran ehiztariak eta gerrariak ziren, baina poliki navajoak nekazari eta beltzak bihurtu ziren. Apatxeei dagokionez, batzuk nekazarak egin ziren eta beste batzuk gerrariak izaten jarraitu zuten. Basamortuko biztanleei galdera bat. Tangietako indiarrek eta basamortuko biztanleek bufaloen dantza antzeztuko dute. Tuntunka, runkadi, tantunki, akulomaka. Tuntunka, runkadi, tantunki, akulomaka. Izan dezagun ezauna. Tuntunka, runkadi, tantunki, akulomaka. Izan dezagun ezauna. Komate, kaora, komate, kaora, uhuru. Hurrengo taldeak Euskal Herriko ikurrak eta erritualak, ametsatzen mailea eta eguzkilorearen kondairak kontatuko dizkigu. Euskal Herriko estriputxaren aurkako ikur eta erritualak. Eguzkilorea etxetako atanetan jartzen zen espiritu txarrak esartzeko. Apipetza ikurretan jartzen zen beste animalien eritasuna usatzeko. Pantzarra, bentsoni handia ateratzen zuten larreetako espiritu txarrak usatzen zituztela eta guztaguna jasotzeko. Sorginak espiritu txarrekin harremanetan jartzen ziren komeni zitzaiena lortzeko. Laburua hilerritan jartzen zen, laburua eguzkiaren ikurra zen. Hildakoen espirituak zaintzen zituen. Ametsatzen mailea Amerikako aitzinako tresna bat da, amets gaiztok harrapatzeko lozauden bitartean. Holakoak bilan egiten ditugu, eta hau benetazkoa da. Orain eguzkilorearen kondairak kontatuko dizuegu. Aspaldi mundua gaztea zenean ez zegoen ez ilargirik ez eguzkirik. Eta mundua eta munduko guztiak iluntasun izugarri batean bizi ziren. Egun batean Amalurrari laguntza eskatzea erabaki zuten. Amalur egin zuten otoi gauari eta gauekoei aurre egiteko argia nahi dugu. Amalurrek Ilargia izeneko argi handiago bat egin zuen. Eta eguzkia izeneko argi handiago bat ere egin. Eta zuentzako izango da egun erdia eta bestentzako beste erdia. Orduan herritarrek esan zuten, baina gauari eta gauekoi aurre egiteko beste zerbait behar dugu. Ongi da, azken mesedea egingo dizuet. Eguzkiarekin eta ilargiarekin eguzki lorea izeneko lore bat egingo du. Eta horrela gauekoek eguzkia dela pentsatuko dute. Eta ies egingo dute, eta hau esanez
Amalurrek eguzki lorea egin zuen. Beste talde batek muti buruzko azalpena eskainiko du. Kokapen hori dagokionez, inuitak Amerika eta Hegoaldeako lurraldean bizi ziren. Tirabatako kideak ziren. Nomadak ziren eta izaten zituzten animalien migrazioa jarraitzen zuten. Fokena, balena eta hartzena. Animali horiei ahalik eta probetxu gehien ateratzen zieten. Larroa arropak egiteko, haragia jateko eta zurrak tresnak egiteko. Iglu izeneko izotzezko etxeak eraikitzen zituzten. Maitasuna adierazteko sudurre gurtzen zuten museoan beharrean. Txakurrez tiratutako trineak ziren elur eta izotz gainean ibiltzeko ibilgailuak. Eta hola arrantzatzen zuten. Galderari inuitei buruz, Jarraitzeko Azteka, Maia eta Inkei buruzko azalpen bat egingo digute. Aztekak nekazerak ziren eta beraien lurrak ureztatzeko sistema aurreratu bat asmatu zuten. Artisauak ziren eta ura eta pinturarekin oso onak ziren. Piramide mailakatuak eraikitzen zituzten bere jainkoa biltzeko. Borrokalari sutsuak ziren. Herman Cortesen armada espainolak beraien hiria suntsitu zuten. Maian nekazariak eta artisauak ziren. Eguzkia eta ilargia gurtzeko piramide mailakatuak eraikitzen zituzten. Idazkera hieroglifikoa asmatu zuen. Matematikan eta astronomian oso jakinak ziren. Zork izeneko egutegia asmatu zuten. 260 egun zituen, eta baita ere Joalk izeneko egutegia 375 egun zituen. Eta Maiei buruzko informazioa gutxi da. Inkak nekazari eta artisau ziren. Urrezko artelanak egiten zituzten. Eguzkiaren dizira bera zutelako. Piramide mailakatuak eraikitzen zituzten, beren jainkoa gurtzeko. Piramide mailakatuak eraikitzeko 15 tonako harriak behar ziren. Atahualpaken azken erregeak armada handia zuen eta Francisco Pizarro eta bere armada espainola Inken bizilekoa suntsitu zuten. Eta hemengo hau Machu Picchu hiria da. Eta azkenik laburpen gisa hauek lirateke hiru tribu hauen berdintasun eta ezberdintasun nagusi. Hirurak nekazariak ziren eta artisauak ere. Idazketa sistema hieroglifikoa Maiek asmatu zuten, baina aztekek bereganatu eta erabili zuten. Bestalde, Inkek ez zuten idazketa sistema hieroglifikorik landu eta marrazkien bidez transmititzen zuten jakimena. Hiru tribuek piramide mailakatuak eraikitzen zituzten. Hirurak borrokalari sutsuak ziren. Konkistaren ondorioz, Inkak eta Aztekak desagertu egin ziren. Bestalde, Maiaren desagerpenari buruz ez dugu informazio handirik. Ba duzu galderarik hiru tribuei buruz? Kolonizazioa zer den azalduko dizuegu. 1882an abiatu zituen Amerikara. Kolon, itsasbideak aurkitu eta luxuzko eta beltziz egindako gauzak bereganatzeko asmoarekin joan zen. Hiru itsasontzi osatzen zuten kolonen itsasontziak. Itsasontzi horiek Niña Pinto eta Santa Maria izenekoak ziren. Baina kolonizazioak ondorio txarrak ekarri zituen Amerikararentzat. Jendea hil zuten, aberastasunak lapurtu zizkieten eta Espainiatik Amerikara ere gaixotasunak eraman zituzten.
Nahi alduzu Amerika izena nondik datorren jakin? Ongile horrentzen kontatuko dizue. Ameriko Vespuzi izeneko gizon batek kolonen mapak aztertuta zuzendu ondoren beste kontinente bat zegoela konturatu zen. Vespuzioren izenagatik Amerika izena jarri zitzaion kontinente berri hori. Galderaren bat baduzu erantzesko alusia. Azkenik, gaiari buruzko abestia bestuz emango diogu gaurko ikuskizunari. Eskerrik asko eta hurrengora arte.